Seguru zaude Josemak Laudioraino begiak estalita ekartzeko esan dizula. Laudioraino ez, nire lagun berria aurkeztu arte bakarrik. Zure lagun berria? Bai, maite mindu egin naiz, pintxo. Oh? Ez dakutu nuen ean. Tximeletek nabarit nitu nor sabelian. Bueno, ez pentsaz, zalantzak izan ditun, hemen egiten duen euri pilarekin eta tamainagatik ere, bai. Ai, pote, tamainak ez du inporta. Teorian ez, baina, bueno, azkenian zalantzak burutik kendu eta bihotzari kaso egitea erabaki nahi. Oso ondo posten naizugatik, benetan, baina beharrezkoa da orain aurkeztea misioa burutzar gauden honetan, gaina izena ere ez dakit. Izen berezia jarri diot, Ez zuen izenik ala. Bai, seriekoa, baina nik beste bat jarri diot pertsonalagoa. Pintxo, hona hemen nere lagun berria. Minimertxe. Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Bla, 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 ja, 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 ja. Zure lagun berria mini deskapotable bada? Gustatzen? Nik uste nuen... Ez zaitez inbidioso jarri orain, Inbidiosoa, barkatu. Lamborghini bat balitz edo el kotxe fantastiko balitz, ba, bueno. Minimertxe, eraman gaitzazu Laudioko azokara misio bat zain daukaguta. Minimertxe? Minimertxe. Egunon, pintxo eta pote. Egunon. Orain montan bai, misio garrantzitsu bat dauke, zuek bezalako aditu batzuentzat. Gurekin ari alda. Baiet uste du? Ez dakit entero zeten, baina asteburu hontan, Laudion, hemen, pintxo eta kazolatxo mikologikoen ibilbidea ospatzen nahi da. Eta bueno, kontutan hartuta nire misioekin esperientzia politia hartu dezuela, orain hontan zuek epaiera nahitea nahiko nuke. Hemen prestatu dizue taberna guztien zerrenda, folleto hontan topatuko duzue, ze tabernaek parte hartzen duten, joan zaitezte taberna horietara, proba itzazue bertako pintxon, egon zaitezte epaiera nahike nahi dien herritarrekin, eta beraiek bezala txosten bat prestaia zuen, bertan jaten, usaintzen, probatzen, ikusten dezuen guztiarekin. Ono ibili. Eta edukiko dezuen nire berri. Txosten bat. Kaixo, Kaixo. ederki tabernan gaude, ezta? Bai. Eta zu zara... Jatxu. Jatxu, bueno, ni hasier, Aizu, gauza bat, taberna hau pintxo eta kazolatxoen ibilbidean dago, ezta? Bai. Zertan datza hori? Ba, ja, herriko taberna gehienak parte hartzen dugu, ba, pintxo edo kasolita batzuekin. Bai? Eta jendea badator frogatzen du, eta beraien Ustetan? gustuan, ba, zein den hoberena boskatzen Ja, dute. eta zuek irabazi izan duzu noizbait hori? Bai, ba, adibidez, pasadan urtean kasolatxo batekin irabazi genuen. Ah, ja, eta ze kazolatxokin? Ba, ikusi nahi baduzue, Ariane deituko dugu. Ariane? Bale, oso ondo. Zu zara?
Ariane. Ariane, zuzara sukaldaria, ezta? Bai. Hemen, bueno, oso ondo. Hau da, beraz, pasadan urtean kazolatxo honekin irabazi gintzen duten Hori da. lehenengo saria, ez? Bai. Oso ondo, eta ze osagai ditu? Zankarroia, Okela, oso ondo. Eta gero- azanarioa, Aha, piperra berdea, Bai, osea, piperra gorria, bale, osake barazkik ere baditu. Eta gero zizaren bat edo beste dauka, ezta? Bai, trompetilla negra. Ah, trompetilla negra, oso ondo. Ze izan zen gehien baloratu zutena hemen hau irabazle emateko? Badakizue? Secreto de la casa. Ah, secreto de la casa. Ah, hemen ere sekretuekin. Ah, oso ondo, oso ondo. Bueno, ba, pasa gaitezen aurtengo, hau da, aurtengo kasolatxoa. Bueno, kasolatxoa deitzea, bueno, kasu honetan kasola ederra. Eta, hau, hemen zer dugu? Ze osagai ditu kasolatxo honek? Kostilla daukagu, Aha, saietxa oso ondo, eta gero, ongoak, onjoak, ze onjo mota klase dauka honek? zigzag desberdinat dauka. Ah, bale, oso ondo. Bale. Eta honekin ere irabaztea espero duzu, ezta? Bai. Bai, ezta? Ah, usaina ederra dauka. Baina, bueno, ez duzu hau bakarrik aurkezten, baizik eta pintxo bat ere aurkezten duzu, Pintxo bat ere ezta? bai. Kalamar daukagu, Ah, hemen. oso ondo. Oiek Men dira... zigzag desberdinat. Vale. Oiek ere sekreto de la casa dira? Bai. Bai, ezta, bai. Pentsatu dut. Eta hau, cebollino da? Cebollino da. Cebollino, bai. Gero hemen ikusi dudanez zer da baloratzen dena. Bueno, berez, hemen jartzen du pintxonena, kasolatxonena, baino zer da baloratzen dana? Zapore izango da, noski, osagaien kopurua edo... Presentzia, pizka bat guztia. Jendeak bere gustukoena aspektu ezberdinen arabera erabaki dezake. Aha. Ikusten ditut ere pintxo barra derra dokazuela, ze eskaintzen duzue urtean zehar, esan nahi dut. Zein da Horrela zuen... dago beti. Bale, eta zein da zuen espezialitatea hemen, urtean zehar, esan nahi dut, Kokotxak. Ah, kokotxak. Ze ardokin lagunduko genuke adibidez pasadan urteko hau? Beltz batekin. Oso ondo, nahizu, hau oso ona. Beraz, orain probatuko dut, dastatuko dut, aurtengo kasolatxoa. Aurten irabaziko duen kasolatxoa. Oso ondo esana, ohorea eta responsabilidadea. Bastan zein da nonena, Oso ona, oso fina eta Biak. oso ondo. Bueno, eta haren besterik, entzat geratzen, pintxoa probatzea, ezta? Bai. Bueno. Oso ona. Oso nasketa kuriosoa, bai, kalamarra eta onjoekin da. Oso ona. Mila esker eta sorte hon, Eskerrik asko. Egongo gara beste batean. Vale. Mila esker. Vale. Apa, kaixo. Apa, kaixo, Andoni naiz? ni Joseba. Joseba, aizu zuek pintxo eta perretxikoen ibilbidean parte hartzen duzu, ezta? Bai. Eta ze pintxo orkestuko duzu, Aurkeztuko dugu pintxo bat, dauka pisto bat ongorekin, eta bere kipula, kalabazinekin, piper gorria, berdea, hori da base bat, eta gero base honen gainean dau karpatxo bat atun gorrikoa, eta gero gorringo bat, gominola bat bezalakoa prestatuta. Ikus dezakegu nola prestatzen duzuen? Vale, primeran. Nondik joan behar dugu, hemendik? Hortik, venga, aurrera. Bueno, Joseba, ze osagai daramazki, pintxonek? Esan dizun bezala lehen, hau da pistoa, bale? Hor ikusten duzu, piper gorria, piper berdea, kalabazia eta ongo, boletu seduliz. Boletu seduliz. Bale? Hori da gorringoa, segin dugu gominola bat bezala, eta hau da germinado de cebolla, eta hau da karpatxo, aturen gorrien karpatxoa. Bale? Osagai guztiak bertakoak dira, edo ingurukoak? Ez, bertakoak dira. Bueno, atun gorria ez. Atun gorria itxasokoa gutxienez, itxasokoa. Baina dena guztia, bai.
Arrautzak nire baserrikoa dira, kalabazina be bai, eta ongoak nire ama hartu du. Zure Mendian. amak jaso ditu. Bai. Eta normalean horrelakoak izaten dituzu zure amak jasotako ondjoak, edo Batzutan ez du beti suerte izaten. Ez du beti tratatzen eta ez dauka asko denborarik, zergaiti hortu handi bat dauka, eta lan asko egiten du, eta orduan baina hori da hobby bat bezala. Ondo. Bueno, ikus dezagun nola prestatzen duzun. Venga, ba. Badu izen konkreturen bat pintxonek? Carpaccio de atún gorri sobre pisto de hongo con gominola de huevo. Gominola de huevo. Eta gominola hori nola egiten duzu, Ba hori, sartzen da gorringoa, ura, ura batetan zer dauka azukrea eta gatza. Dena banatuta. Eta orduan botatzen duzu eta utzi behar da 2 ordu eta erdi, eta orduan arrautza deshidratzatzen da eta testura gogorrago aukitzen du. Eta zu orduan gero ahoan sartzen duzunean, taka, irtetzen da la yema orduan eta oso impacto gozoa dauka. Osea, barrutik bere horretan jarraitzen du. Bai, hori da. Ez dago bigundua bezala. Ez. Bigundu bakarrik kanpotik. Hori da. Ingo dugu zulotxo bat hemen. Noiztik daramazu zuek batzokia? Ba, daramagu urte bat eta erdi. Da berri hau, oraindik. Bueno, orain arte ondo zabiltzate, ezta? Batzokiarekin. Eta hori izango da. Hortxe. Pintxoa, Bueno, probatu beharko dut. Orduan, nire lana da, eta hau nola hartzen da? Eskuarekin edo... Eskuarekin. Eskuarekin. Bai, nabaitzen da. Jugosia da, Bai. Ago txiki ez daukazu. Da esklusiba bat, Zara lehenengoa gastatu duena, Bai. Bai. Kontxo. Orduan, zuk esan behar duzu. Epaiketa moduz. Ja, klar, epaimaikideen... Bakizu zer gertatzen, nik ez dauzkat epaimaikideen irizpideak edo nik ez dakit zeintzuk direan. Zein irizpidea jarraitzen dute? Bueno, nire ustez, begiratzen dute kolorea, zaporea, eta gero produktuak freskoak ziren edo ez, eta gero presentazioa. Ikusten dugu, jaten dugu begiekin, askotan orduan. Ikusi behar dugu zerbe eta jateko gogoa eman behar du. Hori da. Bistan eta zaporeagatik eta guztiagatik nahi jateko gogoa eman dit, Bai. Beraz, inportaz badizu, nik lanean jarraitu behar dut, baina biderako hau eramango dut. Osea, mila esker. Plazer bat izan da, eta denbora baldin badut, agian bueltatuko naiz gehiagoren bila. Baina ba. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, zuri. Venga, Aio. gero arte. Agur. Dagoeneko txostena idazten ari zara? Ez jasotako datuak ordenatu nahian nabil, eta zu? Nondik hasi ere ez dakit. Ja. Nik uste txosten dotore bat egin ahal izateko aditu baten laguntza beharko dugula. Begira, Julen Reketa. Mendizalea? Bai, horrek lagunduko digu. Guazen. Barkatu, Julen Reketa. Aupa. Kaixo. Ni Andoni naiz. Aupa. Bera, hasier. Zer modu zaizu, erosketak egiten? Bai, hementxe, ondoen bila, baina ez dakit, ez dut topatzen. Ja, baina zeren bila zabiltza ba. Ontxoak. Perretxikoak, Bai, perretxiko, bueno. Esan didate, Kriston Lehortea egin duela, Bai? eta gutxi daude. Gutxi daudela. Eta onjoak zerekin prestatzen dituzuzuk? Bueno, plantxan normalean. Plantxan. Badakizu linea gordetzeko, bueno. Bueno, eta bain zen mendi duzu buruan. Bueno, mendi asko buruan beti, baina, bueno, bereziki ez daukate menditikoa. Bueno, Ederki, orduan hemen ez baditu zeharik, beste nun baita egon beharko dugu. Galdetzea besterik ez daukagu. Kaixo, Dime, joven. oiga, perrechicos no tenemos, ¿no? Aquí. No, aquí no, todavía unos tiempos hasta la primavera, cielo. Hasta la primavera. Claro, el perro chico es el que se cría arriba en el puerto. Claro. ¿Y hongos? Hongos, Sí. ¿Setas? No. En las campas aquí sí hay hongos.
Ay, pero aquí, no, aquí No, no tenemos. no, ¿Y cariño. algo con que acompañar los hongos? La cebolla roja de Zaya. La cebolla roja de Zaya. Azaya. Ah, o sea, de aquí también, de cerca. A ver. Esta es la cebolla roja de Zaya que llamamos. Ah. Preciosa. Bueno, azokan ez dugu perretxikorik topatu, baina Julen, zure ustez perretxikoa dastatzerakoan zein da jarraitu beharreko irizpidea edo? Zer izan behar dugu kontutan? Nik uste perretxikoren freskotasuna eta zein eretara dago sukaldatuta. Ondo. Aizu, eta hasier tabernak. Bai, begira. Hainbat taberna bizitatu behar ditugu. Bira, ze lista luzea daukagun, danak bizitatu behar ditugu, noski, danak oso importanteak, baina hain ze bit tabernetara jo dezakegu. A ber, gozotoki, taberna, Gozotoki. bai. Eta gero, urrengoa arrainope. Arrainope. Bai. Gozotoki eta arrainope. Orduan, ni gozotoki eta zu arrainope. Vale, primeran. Ba, mila esker. Jo, eskerrik asko. Erosketa burutzerik badezun. Dut uste, baina, bueno. Eta ber, mendiren baten topo egiten dugun, Nahi gailurren duztenean, baten. badakizue, gu han beti egoten gara. Aruntza eta ni aruntza. Bai, hola? Galduko zareteta. Venga, Agur. Barkatu, arrainope taberna non dagoen badakizu? Bai, kale hau aurrera jarrituta segidan badago. Bai. Ibone Sánchez zara, ez da? Triatloita, ja. Kontxo, bueno, ni ando ni naiz. Urte askotako. Bueno, non esan diazu orduan dagoela, kale oso Bai, jarraituta. hau jarraituta eta gero eskuinera. Lagunduko zen didake orduan? Bai, zatoz nirekin. Korrika. Bai, korrika. Zergatik triatloia? Kirol bakarrarekin ez zen nahikoa? Bai, baina, bueno, ja txikitan igeriketarekin hasi nintzen, ez eta pizkat nekatuta nengoenez, beste gauzak probatzea erabaki nuen. Igeriketarekin ja... Bai. Espertua, ez da. Bai. Ez eta kirola egin eta gero, indarrak berreskuratzea ere garrantzitsua izango da, ez da? Ez iruditzen zerbait hartzen badago, barruan? No, Tipo miratzen zitu. Oi, ama, bueno, zure baimanarekin eseri egingo naiz, Zer nahi duzu edateko? Aquarius bat. Aquarius. Kaixo, Aquarius bat, Ibonerentzat, eta niretzat nire Aquarius favoritoa. Zurito bat. Zurito bat, bai. Baduzu hemen pintxo kutxunik edo, zure favoritorik edo? Bai, orokorran den hau. Bai. Zu, baina kirolari batek, pintxoak erretzeko eta denbora beharko du, ezta? Ez dira askotan jan beharreko horiek, ez? Pintxoak. Noizean behin bai. Ni denetari jaten dut, baina... Bai. Eta triatloi bat bukatzerakoan, zer duzu gustokoen jatea? Tortilla patata. Tortilla patata? Bai. Zuk hori egiten duzu, triatloi bat bukatu eta tortilla patata. Bai, bueno, amak prestatzen dit, bai, baina bokadillo bat eramatik dut. Pasta bakarrik jaten zen dutela? Ez. Pintxoak eta... Bueno. Barkatu, eta bi perretxiko pintxoateko izkiguzu ere? Vale, eskerrik asko. Ara, hementxe. Hori da, bai. Bakailua... Zuia nahiko kirolerin dezu eta... Ja, merezi ez horrelako pintxo bat. Ono, ezta? Bai, zona. Zu eta Euskal Herritik kanpo zaudenean horrela lasterketaren batean edo, botatzen dituzu faltan pintxoak eta? Bai, batzuk bai. Patata tortillaz aparte? Patata tortilla, gero onjoena. Onjoena ere, Bai, eta odoloste pintzak ere. Ze talderekin ibiltzen zara, zul, korrikan, eta? Aurten Madrileko talde batekin hasi naiz konpetitzen. Diablillos de Arribas deitzen da. Eta gustora, orain arte Gipuzkoako baten ibili izan nintzen, Urola. Eta ondo ere. Helburu ezberdinak, eta... Zuk esan didazu erik perretxiko pintxoak falta mota eta zaituzula, beraz, sarritan jaten dituzu perretxiko pintxoak eta... Aitonak hartzen dituenean eta... Hori oso ondo datorkit, gauza bat galdetzeko. Perretxikoa jaterako orduan,
Zei irizpide jarraitzen dituzu, nahi dut esan, zer izaten duzu kondutan, zaporea edo ikerketa bat egiten daginek? Da, zaporea eta etxean daudenak. Aititek ekartzen dituenak oia jaten ditut. Zaporea kontutan izaten duzu. Bai. Eta freskotasuna, adibidea. Freskotasuna, baita. Aititek ekartzen baditu. Bai. Zu jarraitu, hau dena horreindua dago. Eta hemen gertu, ez dakit ardorik edo txakolinik egiten duten tokiren bat edo, ezagutzen duzu? Bai, hemen gertu badago beldui txakolindegia. Beldui txakolindegia. Ederki. Bone, mila esker. Bai, Plazer bat izan da, Bai. Zu ikusi eta pintxoa probatzea. Bai. Mila esker. Zuri. Eta horren arte, Bai. eskorri asko egin, bale? Bale. Aio. Asier, bai, txakolindegi batera, joan behar dugu, egon. Beldui txakolindegira. Lasai, minimertxen zai egongo naiz, bai? Venga, inbidia jota dago. Oso ondo. Minimertxe deitzea ere. Bueno, gozotoki. Egunon, kaixo. Hau, gozotokia da. Bai, hau dugu gozotoki, bai. Bueno, oso ondo. Zuek ere, parte hartzen duzu ez, da? Bai, hau da, Kasolatxo eta pintxoen ibilbide horretan, ez? Bueno, eta ze pintxokin? Honekin? Gozotoki kreps. Kreps! Oso ondo. Eta nola egiten duzuen ikusterik izango genuke? Bai, oso ondo. Bueno, sukaldean nondik da? Hortik. Izango da, ez da? Hortik sartu. Vale, oso ondo. Oaintxe ikustera. Venga, ba, barruan guztu gara. Bueno, orduan krepa da, ez da? Bai. Eta ze osagaiak ditu zure krep honek? Dauka kalabazin, dauka dituzot eduliz, berakatza, kipula, eta gero beste zeta bat, bizko bat ez fain fuerte izateko pintxoa. Bale. Bueno, osake hemen ditugu, osagaiak. Hora, ja prestatuta. Bale. Hemen dago ja krep ziteko. Zutan, zenbatean egon dira gutxi gora bera, osagai guzti horiek? Ordu erdi edo, hor, Ordu erdi, hor... Plop. Bale, eta hemen zer dugu, hau zer da? Hau da krep ziteko. Hau da krepa egiteko, esneakin... Esnea eta... Bale. Eta urune. Taberna hau, noiztik zaude taberna honetan lanean edo... Lau hilabete eta piko. Lau hilabete eta piko, Oso gutxi. Oso gutxi. Eta nolatan animatu zineten bat taberna bat? Bueno, beti egin du lan, hori, sukaldean, barran eta lekoskotan, ja, hogeita hamar urte lan egiten. Eta, bueno, esan dut, bueno, ja, denpora da nik ipintzea, ez? Hori da, zure aurpegi ematea, oso ondo. Hori, eta hemen gaude. Oso ondo, ber, orduan, gurina botatzen duzu, ez da? Ez, bueno, batekilla, bai. Mogur. Botatzen dugu. Zito txikierre bat. Eta aurrek urteetan parte hartu duzu beste pintxoren batekin edo beste taberna batzutan? Bai, urtean, bai. Egon nintzen hemen maiatzan edo egon zen beste konkurso bat. Eta nola zen moduz? Laguntza egiten. Eta saririk irabazi alduzu beste pintxokin? Lehen gauko amarrak para ginen, txarto ezen egon. Bueno, oso ondo, Ego, pillo bat, ez bate jenteak onzire, baina, bueno, 10 noldik klasifikatu eta 10 ortean egon niku. Bueno, Así que bueno. Oso ondo. Baditugu hemen bi krepak. Bete egiten dire, hola? Oso ondo. Vuelta da vuelta. Bueno. Bestela ere pintxopotea egiten duzu ezu? Bai. Honetan... Bai, patata frijitua guztu dinak jendeari. Bale. Bai. Bueno. Hau gainetik. Hau hemen utzuko dugu. Eta saltxa hori zer da? Bere, boletuz. Boletuzeko saltxa. Bai, boletuzeko saltxa da. Bueno. Gainetik. Eta? Pizka bat, argina no bezala, pika. Perrezila, bai, ez falta, noski. Kolorea emateko pizka bat, eta listo, eta ja dago jateko. Eta listo, oain nik probatzea besterik ez Ala da ba, geratzen, ez venga, da? tenedor bat kekarriko txut. Bai, Ogia, sarbeska txot. txiki bat, ogia, eta hau ze edarikin lagunduko genuke? Sukaldean bakarrik utzi nau. Hau ze edarikin lagunduko genuke? Ez dakit, hau txakoli batekin edo Txakoli sidra batekin? edo... Edo sidra sagardoa, edo... Begira, esku bat bi sardeskakin. Probatu, a ber. Oso dago? Nabari da onjoen zaporea eta... Ez da probatu baino gehiago. Ez, kamarak ez automatak dira, ez dute jaten, ez dute edaten. Makinak dira. Ez ekosi ere ez direte. Makinak dira.
Bueno, esan bezala. Vale, Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta beste bat arte. Vale, nahi duzunean, hemen gaude. Oso ondo, aio. Venga, agur ba. Ara, hau da, hemen kutxa honetan bota behar dira, karo, balorazioak ederkin. Oso ondo. Eta hemen sartu. Tak, Jose Marentzat balorazioak. Gozotoki. Kaixo? Kaixo? Andoni naiz? Asier, pintxo pote. Bueno, paraje ederra daukazu hemen, Bai, zoragarria, bai. Matxak eta noiz jaso dituzu, Usta? Urrian normalkin. Urrian jasotzen Bai. zuen. Eta aurten zaiz esan da, mankorra edo matxa gutxi... Ez oso ona izan da, Bai. eta, bueno, bezine, vamos, Eta zugarria. zergatik izaten da guzta bat, ona euria asko egiten duelako, gutxi egiten duelako, zergatik? Ez, aldrebez, aurten egin du eguraldi ona, oso ona, eguzkiagatik, eta gainera, momentu batetan gu behar dugu genuenea euria egin du, bukaeran ere eguzkia berriro egin du, eta bueno, nahiko ona izan da, oso freskua eta buen grado eta hori. 10 hektarekin hasi zinaten hemen. Ez, guk beldian, ez egon ezebez, aiaran zeunden. Eta zuek zenbat hektarea dituzue gaur egun? Momentu honetan baditugu 6 gutxi gura bera. Osea, ez justo, baina, bueno, horrelako... Aizu, eta baserrian bertan egiten duzu prozesu guztia? Txakolinaren prozesu guztia? Hau da gure etxea, hau da gure lana, hau da edozen gauzak. Prozesua ikusterik izango genuke? Upategia ikusiko dugu, baina Euskadin egiten dute txakolina jende pilo. Baina gu daukagu beste gauza batzuk bereziak. Eta hori ikusiko dugu. Hartu genuen el premio a la innovación comercial de Euskadi. Ostras, innovación comercial Euskadi. Ikutu nahi baduzu ikutu? Ni nahiz. Ikutu, bai, eske. Eskola, emakume batek esatu nuen ikutu, gau, ez duzu sinisten. Bakarrik eskuak. Horregatik, horrela geratu naiz blokeatuta, ikutu. Bueno, nahi baduzu, bagoaz ikustera. Bueno, hemen ikuste ditugu behin prozesu guztia bukatuta daukaten botilak, ezta? Bai. Bueno, prozesu guztia bukatuta ez. Zeren, txakolina eginda gero, guk hartzen ditugu botila batzuk eta egiten ditugu bigarren fermentazioa. Zeren, guk egiten ditugu hemen ardo aparduna. Zergatik ez duzue kortxo erabiltzen? Hori, hobeto ikusten duzu hor. Goikoa da enrima, deitzen dela. Hor egon behar da gutxienez 9 hilabete, gu normalkin ditugu 2 urte. Momentu horretan dauka barruan tapoi plastikozkoa eta txapa iturri. Gero aldatuko dugu eta ipiniko dugu. Hasieran ez dugu. Gero saltzeko momentuan hori kemeken da. Ez que botila guztiako, hori galdetzen didate pillo jendea. Eta gero non eta nori saltzen diozue? Hau da, zein da zuen merkatua? Momentu honetan gaude eramaten Japoia. Baina txakolina han nola jasotzen dute, hola luxuzko edari bat bezala edo, bueno, eguneroko edari bat bezala? Botila bat hor Japoinetan gutxi gora bera 50 euro eta gutxienez, osea, ja... Banik, bueno, orduan desiatzen Japonera botila bialtzeko, ez da? Hobeto, ez da. Hobeto, bai. Beraz, Japon dugu gure merkaturik exotikoena, ez da? Nahi duzu frogatu? Hau? Hau eta eskaintzen diguzun guzti. 50 euroko botila. Irekin ezago. Venga, guazen probatzera, bai. Bueno, beraz hemen dugu, esan bezala, hau da... Ardo aparduna. Hau da reserva.
Bai, eta lehen ikusi duguna da Gran Reserva. Bale, hau ere Japonera doa. Bai. Hau konkretuki. Bueno, hau izango da guretzat. Hau izango da guretzat. Oso ondo. Bueno, irekiko dugu? Hau zenbat urtetan egon da horretzan da, besteak bezala, edo... Botila hau egon da 6 urte. 6 urte. Non ginen noen dela 6 urte? Ez gogoratu. Ez obez. Bueno, usaila. Hori da, usaila. Karo, txakolina edozein lekutan dastatu dezakezu, baina hau, pizkat berezia zen, Euskadain egiten ditugu hau jende gutxi. Lehorra da, ezta? Bai, lehorra, ikusten. Bai, esatekotan negoen, baina... Ja. Gazter gehiago, alako... Zitrikoak. Bai, Zitrikoak. Eta nik ere nabaritzet, hau nola da... Retrosaporea. Bai, retrosaporea eta burbuiak. Claro. Egin daiteke kombinaturen bat, ardoarekin kalimotxoa bezala, dibidez? Txakolina normalekin, hemen laudien egiten dute txakolotonik. Hori, gin tonic bezala, baina txakolinarekin. Eta dago izugarria. Eta zorionak, bai, eta zorionak Vale. txakolin honegatik, Markatu, Bai. Bai, Josema. Bai, hemen txabaltza ibilbidean, bai. Ni Iluntze tabernara, bai? Eta Pintxo, Angel Ortizen txokora. Eta gero biak Lauri Barria tabernara. Bai, oantxe joango, gara, bai. Bueno, Josema, zure esanetara, bai, baina. Bueno, markatu baina, Asier, Juan Barra daukagu. Orduan, mila esker. Mila esker. Hemen egongo nezure zain. Bale, oso ondo. Ba, guaz. Venga, pues, hartu. Bat biderako. Bai. Eta nik ere, bueno, aio. Venga, hor. Hau da zure txokoa, beraz. Aquí, currelando, haciendo cositas. Aizu, zenbat kortxo. Quiero hacer un museo de sacacorchos y como esto normalmente todos los bares los tiran, pues oye, pues voy haciendo placas, preparando un poco para en el futuro voy a hacer un museo de sacacorchos que tengo más de 1000. Hauek zer dira? ¿Estos son todos los botellas de vino que habéis oído en el Chocó? Pues igual más, Donde esté el vino, que se quede todo lo demás. El agua también es buena, pero mira qué avería suele hacer por los caminos y por ahí. Ya. Bueno, Ángel. Bueno, verás, zure txoko hor barruan dago, ¿no? Ahí. Tu txoko está ahí dentro, ¿no? Claro, Pues claro. Vamos a pasar. Pase usted, Venga, usted. pase, barrura. Ángel, Joder. qué mantel más bonito, tío. Claro, esto es alegría. Y bueno, sueles hacer recetas como muy especiales, ¿no? Oso, Bueno, errezeta bereziak egiten dituzu, ezta? Otro tipo, otra manera de presentar las cosas. A mí me gusta, pues yo tengo mucho tiempo ahora. Me gusta hacer las cosas con tranquilidad. Ay. Pues, hoy vamos a comer unas croquetas de sopa de ajo, que tengo una máquina para que tengo guardada en el zulo, para que no copie. Baratxuri, sopako, Claro. sopa, kroketak diabe. Ahí se mete a la máquina los ingredientes, pan de baserri, ajo ¿Pero qué máquina? rojo. ¿Tienes una máquina que que te hace hace esto? esto? Sí. Le meto los ingredientes allí, el huevo, la harina, el pan. No tiene bechamel. Eta, Es baina, zuk asmatutako makina da? ¿Es una máquina inventada por ti? por mí. Ay, la leche. Y tarda 12 horas, o 13 según esto.
y que es líquido por dentro y por fuera crujiente. Bueno, eta orduan, ze receta erakutsiko diguzu, no? ¿Qué receta nos vas a preparar hoy aquí? Bueno, pues igual ahora os voy a una receta que a la gente le gusta y es sencillo, pero a la vez lleva trabajo. Un tipo trampantojo de tortilla. Trampantojo de tortilla. Que se parece, pero que no es. Bueno, ya es que hasteko desiatzen nago, o sea, tenemos que empezar ya. ¿Dónde nos vamos? Es aquí, ¿no? Tienes aquí todo esto montado. Pues vamos, Ángel, aquí más demora en todo esto, ¿eh? Bueno, orduan croquetas hitz egin duzu, ¿no? Me has hablado de croquetas, ¿verdad? Y bueno, pues ¿cómo se hace esa croqueta? Sí, pues sus ingredientes para la croqueta son pan y luego lleva también ajo rojo y esto es pimiento de primera flor. Esto es categoría. Y luego... Pringles aquí. Claro. Veo Pringles aquí. Pringles, pero luego vamos a comer esto con huevo. Huevo de polla de Baserri, que son espectaculares. Perdona, ¿qué has dicho? De polla de Baserri. Huevos de polla. Hay gallinas y pollas. Sí, claro. Y pollos y todo. Estos son pollas que son más pequeños Susto, Arturo. Claro, Ángel. Tienes que entender. Y ahora pues te vamos a sorprender con una croqueta de sopa de ajo. ¿Croqueta de sopa de ajo? ¿Dónde las tenéis? Dos, porque normalmente la gente una, pero bien, eres tú y hay que ponerte dos. Os han quedado un poco duritas. Pues es que la máquina de vez en cuando también falla la luz. Falla, ¿no? Por lo que sé quedan algo tiesas, pero bueno. Sí, algo tiesa. Voy a probar la otra, ¿eh? A ver. No, pues sigue igual de dura esta también, ¿eh? Pues habrá que ir a revisar la máquina. Vamos. Sí. Vaya. Eneba da jangoikoa. Ángel, perdona, ¿eh? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto, Ángel? Ángel, azaldu hau behingoatik. Zer da? No será corcho así por la pinta. Sí, ¿no? Igual sí. Igual es corcho, ¿verdad? Bueno. ¿En qué estaría yo pensando? Cago en la leche. Nada, pues vamos a dejar ahí, a ver si algún otro también quiere croquetas, ¿eh? Claro. Hau benetazkoa da, esango da, ¿eh? Creo que sí. Kortxo formarik ez dauka, beraz, bueno. Esta no. Y aprovecha que estas son caras, ¿eh? ¿Que tenías en duda o qué? Joder, no. Oye, efectivamente es una explosión de... Eta orduan, guain, prestatuko duzu. Sí, ahora. Ahora vas a preparar otra cosa, ¿no? Otra cosita. Venga, pues primero la yema. La clara montada. Yema de polla de Baserri, ¿ves? Pues ya estamos con... Bueno, la gente tiene mucha imaginación, Ángel. Sí, pues por eso, imaginación al poder. Ya. Bueno, a ver, que te ayudo, venga. Claro. Erdian, ¿es? Ahí, en medio. Ahora, tú también me vas a echar una mano y ¿qué quieres? ¿Luego a medias la ganancia? No, yo por ayudar, ¿eh? Ayudar es ayudar. Mira, ahora se le echa un par de granitos de sal negra. A ver qué te parece. Bueno, oye, chin. Y ya sabes, aquí un éxito día que quieras llamas con un año de antelación y se busca una fecha y hacemos, ¿no? Bueno, pues nada, pues nos vemos ahí abajo en un ratín, ¿eh? En un ratín, vale. Venga. ¡Salud! Kaixo, Ángel. Berriz hemen. Bueno, eta zu zara? Asier, bertabeina. Oso, bere laguna. Bueno, haizu, eta hemen Odeibarren gaude eta hemen ze hartu behar dugu? Zein da hemengo kazuelatxoa edo... Kazuelatxoa, hemen dagoena. Bakailaoa, kokotxoa eta pinpilera eta... Ja. Onjo eta gurekin. Vale. Hauek zuen lagunak dira bai? Bai, hori da gurekin. Ja. Hemen, bueno, kaixo, eguerdion. Ba, ikustagun, a ber, zer moduzkoa dagoen, hau, kokotxa... Jope, itxura ona, Oso. Bueno, zuek ere ezagutzen duzu, Ángel, suposatzen dut, egon zarete bere txokoan. Probatu ditugu bere konkreta famatuak, Bai, danak probatu ditugu, Zuek ere, Bai, guk ere probatu ditugu. Botatu dira ondo orduan. Benetazkoak eta gezurrezkoak. Bai, esan diate zer bai. Danak probatu ditugu. Fiuxa bibirria bada ere, Bai, danak probatu ditugu. Bueno, mutilak, guazen urrengo tabernara, ez? Venga, ba. Hau oso gozoa onda.
zuek ere lagunduko diguzu, ezta? Venga, ba. Ai, koldo, ondo. Bueno. Hementxe dugu beraz, Zerago itxura. hemengo Azoka tabernako pintxo, baina pintxo hau plater kombinatu bada. Probatzea besterik ez zaigu falta. Ahora sartu. Eta zuk honen makinak ezagutzen dituzu, ez Bai. Bai. Eta nola ez ditua patentatzen, zer? kontatu duenez, norbaitek ez nizion patentatzeko, baina berak ez. Ez duela nahi. Ángel, no te quieres hacer millonario, ¿no? Me dicen. No, yo prefiero tener amigos. Mira, ahí... Ese sakona, Ez da beste esateko libertad. Vaya jefe. Bai. No le ikusten duzu orduan pintxau. Nire ustez, primerakoa. Pasapore orduan inori. Hai gazta, pernilla, onjue... Dena batera, Bai. donasketa oso... La presentación es muy bonita. Presentación. 4,5 en presentación. Hostia. Hola, Donor, Vale, claro. El punto un 6 y el sabor un 7,5. Joder. Ai. Jode, mutilak, eskerrik asko. Gozatu eta ondo pasa, mutilak. Venga, Eskerrik asko. hurrengo arte, Venga, agur. Ondo segi. Apa, kaixo. Apa, egunon. Nire izena Andoni da? Hector, bai. Hector, kaixo. Bueno, ara, ikerketa bat burutzen ari naiz, eta pintxo eta kazolatxoen ibilbiderako ze pintxo edo ze kazolatxo prestatu duzuen jakin nahi nuke. Kazolatxoa aurtengoa izango da solomoarekin eta patatarekin. Eta pintxoa bada bakailaoa onjoen kremarekin. Eta, bueno, gero badoka porruen kurruzkari bat, eta bai, gaude hor prestatzen. Ikusi nezake nola prestatzen zuen bat edo bestea? Arazori, bai. Sukaldera pasako nizu orduan? Nondik? Bai. Bueno, Hector, hemen txedokagu kazolatxoa ja prest daukazutela, ezta? Bai, hori da. Eta zer du berezirik kazolatxonek? Gogoko duguna da kazolatxoak normalean zapore orokorrak edo ezagunak sartzea. Orduan, kazolatxoan ez dago ezer oso berezirik, baina, bueno, azkenean osagai guztiak nahazten, zapore... Bertako osagaiak bai, ezta? Bai. Patata, Bai. arabakoa izango da, noski. Bueno, hau ja prest dago, eta horren ikusiko duguna nola prestatzen duzun da, pintxoa, ezta? Bai, hori da. Ibilbiderako prestatuko duzuen pintxoa. Hori da. Ze izen jartzen diogu pintxoni? Pintxoa da bakailaoa onjoen kremarekin. Eta osagaiak? Osagaiak, onjoak, bakailaoa, tipula pizka bat, porruak. Baratxoria, esnea? Hori da. Eta hau da gaztainen mermelada. Eta hau da guztia. Bueno, ikus dezagun nola prestatzen duzun, nondik hasten gara? Bai, lehenengoa egiten duguna da bakailaoa egin, bai. Egiten da temperatura gutxirekin, zapore guztiak han mantentzeko. Gero ja hasten gara krema pestatzen. Erabiltzen dugu onjoak eta esnea, hau guztia sartzen da gutxi gora bera 10-15 minutu kazolatxoan. Eta tipularekin, pimienta pizka batekin. Eta gero ja azkena da porruen kurruzkaria. Porruen kurruzkaria prestatuko dugu pizkatxo bat azken pausuak emateko. Egiten da bakarrik horrela, bai, hartzen da porrua eta mozten da horrela, julianan. Fin egin behar eta gero frijitu, ezta? Hori da. Bueno, hemen sartzen da pizka bat hemen. Ikusiko dugu orain nola ateratzen den, bai. Sartu behar da hemen. Horrek ez du denbora asko beharko, ezta? Hori da. Bai. Esan daiteke iluntzeko espezialitatea pintxoak direla? Edo beste zerbaitetan zerbaite espezialista? Bai, da gure espezialitate bat, baina bai orain gaude ere egile koktelak egiten, gaude kombinatu bereziak, horretan ere gaude
indarrekin. Bale, ba, porro ja prest ditugu, hortxe. Bai. Eta orain zein da horrengo pausoa? Ba, orain ja dena jartzea. Montatzea, Bai, hori da. Gaztainan, mermela da hori ero... Bai, hori da. Bai, hau da bakarrik basea jartzeko, saiatzen gara, pizkatxo bat. Pizka margotu, ez da, beti ere? Bai, hori da. Onjoen krema, hartzen da pizkatxo bat. Holan. Bakaila bat. Holan. Bai, hau testura ezberdinak ematen ditu, eta... Eta hau ze edarirekin busti dezakegu? Bakailo izanik, ardo txuria... Bai, hau, bueno, gu gomendatzen dugu, estobiza txakolinarekin, da hemengoa, bertakoa. Estobiza txakolinarekin. Bai, bai. Bueno, hau dastatu beharko dugu, Bai, txakolina eta guzti, bai. Txakolina eta guzti? Bai. Denetik pixka bat hartzea komeni da, ez da? Bai, hori da, guztia. Eta... Hau ez da teknikoki oso pintxo oso landuta, baina bueno, gozo dago. Azkenean hemen txapelketa honetan ez dago epaimai teknikoa, eta orduan saiatzen gara bakarrik zaporea eta... Orduan, hau dastatzerakoan zer esango dute? Gozoa dago, zapore ona du, eta zer gehiago esango dutela uste duzu? Nik uste dut, hori, testuran aldetik, zehaz ere esan aldutela kurruzkariarekin, eta gero azkenean kremarekin eta gaztainen mermeladarekin, bueno, segurazki gogoko dutela, baina teknikoki normalean nahi dute gehiago. Nik zapore aldetik, nik teknikari buruz ez dakit asko, baina zapore aldetik, nik esate ditut oso gozoa dagoela. Beraz, zure horrez, topa egin dezagun, eta zorte hon. Bai, eskerrik asko. Zalmoz, txostena egiteko moduan? Datuak baditut, baina ez dakit nola isladatu txosten txukun batean. Niri ere gauza bera gertatzen zait. Txostenak behar bezala egiten dakien aditu bat behar dugu. Ez potez, mirari bat behar dugu, mirari bat. Hala, guazen barrura. Ez da egizten, no? Ke paso jozizne, zuzendari, gidoilari eta doktorea! Joder, Adonia gero bezkorta... Besteak beste. Asier Ormaza, aspaldiko. Bai, zer moduz? Ondo, mentxe, Laudion, nire herrian. Bai, begira, badakizu pintxo eta kasuelatzoen... Ekologikoen ibilbidearen inguruan. Irizpidea jasotzen ari gara eta, bueno, momenturik onenean agertu zara, Gilda, bai, que paso jo Gil naiz. Gilda. Gilda! Esan dizut gidoilaria zela. Bai, agian lagunduko digu. Pintxo eta kasuelatxo mikologikoen ibilbidearen barruan. Ez, baina oso dago. Bai, gozoa. Zer duzue? Bai, zer hartuko dugu, ez da? Bai, nik zurito bat hartuko. Beste bat, venga. Patxi, bi zurito. Bueno, Asier, ez dakit badakizun, duela urte batzu, zenbat urte diren, sindrome Svensson egin genula? 10 urte. 10 urte, ja. Bai, 2005an filmatu genuen, eta gero estratu zen 2006an. 2005an, errodatzen ari ginela, Kepa, zuzendari zela, pasatzuen errodei, ia guztia ez bazen, kamiseta, jantzita, atletiken kamiseta jantzita. Normal. Baina normal. Bai, ni badakit, zuek horretan oso ondo moldatuko zaretela. Hori, hombre, oixe. Atletik sale amorratu egea hemen Laudion, bai. Bai, eta bera bereziki, gainera, bera bereziki. Oain dela 2 urte ez, Lokokon Ballestarekin ere goiara izendatua izan zinen, eta... Hori nola bizitzen da hori? Jaso genuen, aurkeztu genuen filma, sari batzuk irabazi ondoren, eta horrekin ja, sartzen zea hori zerrenda batean, eta azkenik, badago hori pre-zerrenda bat, eta gero azkenian hori nominatuak izendatuak, ez? Geratu ginen hori hori ez, langara jotzen edo, ia, ez? Izan zen, como... Haizu eta Laudioko pintxopotera etortzen zara eta hola, normalen edo... Bai, hori ostegunetan martxa polita dago, hemen hori zentrutik eta gero Laterrotik dago beste auzo bat, uste dut ostiralak direla, eta ondo, giro polita ere dago. Eta proiektu berririk edo? Filmatu dugu hileta, hori
Asier Ormazarekin. Gainera, euskeraz egin duzu lehen... Bai, euskeraz da lehen filma, eta bueno, kimuak programan sartuta gaude, eta hasi da kortua hori leku bate bestera juten, eta... Bai, Euskal Herriak behar du bain olako komedia potente bat, Bai. Ez da egiten komediarik hemen Euskal Herrian, ez da egiten eta aktoreak badaude honi egiteko. Badaude, asko daude. Kepazu oso gizon jantzia zara, eta gu Laudiora misio batekin etorri gara. Pintxo eta kazolatxo mikologikoen ibilbide horretan, epaimaikideek duten irizpidea edo pixka bat beraien iritziak eta nondik nora hartzen dituzten erabaki horiek jakin behar dugu eta txosten bat prestatu. Lagunduko zen digukezu behar bezala txostena burutzen, bai? Nik hau ematen dizut, eta Mendira joaten nahi zenean, agian niskalo bat ikusten baut, ez dakit niskalo edo txampion deroski izango den, baina... Bueno, zu guk datuak eman eta zu hartzi, hasi dazte. Eta joaten zara orduan, Bai, mendizalea naiz, bai. Gainera aditua da, honekin txosten bat kristona. Ze ondo. Para. Horrekin ja nahikoa daukazu. Bai, eskerrik asko. Horregatik, hori placer handia. Benetan, oso ondo, merezi izan duenea tortzea. Gonbidatuta zaude, begira. Eskerrik asko. Beste bat arte, zorte hon, proiektu guztiekin. Eta gogoratu aktore honak. Hombre, hori, bakizue... Venga, ondo izan, Venga. Eta opa atleti. Aio, opa atleti. Agur, Bai, opa Laudio. Pintxo, misioa burutu dugu. Jos, gure detektibe esena gori-gorian dugu, Onenak gara! Jos! Bueno, oso ondo, gora San Fermin! Bai. San Ferminak ja pasa dira, ez da? Bai, goratzako dira, San Fermina dira egunero. Bueno. San Ferminak dira egunero, zuen. Bai, egunero. Aukera dugun guztietan, elkartu egiten gara gogoko dugulako kantatzea, beste barik. Zuek pintxopotetan eta ere elkarrekin abesten duzu, Pintxopotetan ere egoten gara. Pintxopotetan ere abesten duzu. Gainerakoetan ere elkartzeko aukera dugunean, hori delako gure hobia, ez? Galetu beharra dago, hau zea baiz batza da, edo ze izen du. Ez da berbatza, bada lagun talde bat eta gustatzen ego bada Los Arlotes deitzen da elkartea, ez? Eta taberna barrutan ere kantatzen dezu eta arteka? Bezeroen zoritzarrerako bai. Taberna barrutan ere bai. Taberna honen barruan pote bat hartu edo abesti bat entzuten dutela? Bai, ala, guazen barrura. Venga, guazen! Bueno, ala, Los Arlotes, favorez, barrura. Kaixo, zurito bat eta, zuk ere? Bi zurito. Bi zurito eta... Pintxo sorta ikaragarria hemen, Aranek, hori hartuko duzu? Hauxe hartuka. Pintxi. Nik hauxe eskatuko du, bai. Bale, platertxo, eskerrik asko. Begira, nik hau eskatu. Mila esker. Ea zerena da hau? Bai, azpikoa. Eta azpikoa.
Ai, ama! Ferianteak. Ferianteak. Baina ze ondo. Bueno, Baina, Olentzeroa. Estamos... Eski jogurina laudiokoa. Hombre, noski. Eta zer dela hemen aitzulo barrin? Aber, ni hemengoa naiz eta hemen nago batzakoli tonik bat hartzen. Holako bat hartuko genuke, baina Venga, ba. bana edo bat erdi bana edo... Bana, Noski, bana. Garzon, s'il vous plaît. Kaixo, Gabon, nola duzu izena? Gabon, Asier. Asier una leche, ez hau ez da Asier deitzen ni de koña. Hau ez da Asier deitzen fijo. Bai? Bueno, Asier deitzen da. Aizu, beste bi txakolintonik prestatuko dituzu? Bueno, suposatzen dut, honek txakolina izango duela eta tonika, noski, ezta? Da txintonik bezalakoa. Eta hortaz aparte badu zerbait Bai, azukresko sirope bat, eta gero laranjasko twist bat ematen diogu, eta matx brotzeta bat egiten diogu. Bueno, jogurina eta... Hemen dago. Zer modu zure bizitza laudion? Ber, ni normalen etortzen ez bakarrik familia bizitatzea, ze ni Bilbon bizi naiz, baina oso gustora beti da ni. Ni bini joakin nintzen Bilbora bizkate lanagatik eta hor jarraitzen dut. Baina hemen laudion primeran egoten da eta, bueno, hemen daukat ingurun familia, gaztean nintzen nian, hemen etortzen ginen pilo bat, dantzatzera, larun batero, ostiralero, eta bukatzen ginen hor goian danok... Bai, dantzatzen. Zer da hori? Azukresko siropea. Beste por centilitro. Ez. 6 centilitrorekin nahi. 2 centilitro. Ze geratzen da? Ai, ama. Eta honekin nahaztu alduzu, Ze ideia hona, Asier. Bueno, eskerrik asko aizu. Nik orain proposatuko nizueke hau eserita. Bai, hor hartuko dugu eserita, lasai asko. Bueno, jogurina, zertan zabiltza orain lanean, zera egizara egiten? Nago diska berri bat prestatzen, eta teako da otsailean. Orduan hor nago zartuta estudioan, eta aldi berean bai nago Astier Bilbaorekin ikuskizun bat prestatzen, egingo dugu hori abenduan uste dut, 22an, eta hor gaude. Aizu, nola hasi zinean zu espektakulo munduan? Hasi nintzen kasualidadez, ni nengoen Bilbon bizitzen, eta bapaten zegoen talde bat, Las Felin izenekoa, eta ni juten nintzen haiek ikustera normalean ostegunero, eta batean egunen batetan esan ziaten haiek, zaitek ez zea usartzen egunen batetan zeo zer egiten, eta batean ju nintzen behin, eta onaino. Hortxe, oso ona. Egin behar da. Oso arriskutsua, Oso nabaitago, beraz, oso arriskutsua da. Nik esan behar dut, edan baino lehen matxa jandu dela pixka. Bai, nik nigirurak janditut, Aizu, eta diska ze estilotan izango da musika? Nire estilikoa, petardoa. Petardoa? Petardo. Hori zer da, estilo berri bat, petard style? Bueno, ez da, denetari dago, adibidez diska honetan egungo da zurazki rumba bat, reggaeton bat, bai, baina gero gehienetan, abesti gehienak izaten dira elektroniko. Elektroniko. Bai. Diru askorik ez dago. Horregatik ni guaintze bertan nago dirua eskatzen. Nahi baldin bazu nahi lagundu, bidaltzen diazu, aprobatzen dut, e-mail bat, jogurina, bukatzen da, @gmail.com. Eta zuek zer moduz? Gu oso ondo egia esan, bai. Eta zu diska eta diska artean, eta espektakulo eta espektakulo artean, eta tarteka pintxopotera etortzen zara laudiora? Bai. Bueno, ni oso gutxitan, normalet egiten dut Bilbon, baina bai, etorrekin behar da, ona. Azken galdera badaukat. Ze baloratu behar da berretxiko on bat dastatzerako orduan? Dastatzeko, nik uste dut, kontrolatek egin behar dituzu, bai zaporeak eta nondik datozen produktuak, eta kontrolatek egin behar dituzu gauza hori. Leno, ez dakit esan diguzun, hemen taberna honetan zu txikitan ere o gaztetan etortzen zinela ez da honea. Bai. Ez hau, betidanik leku hau izan da... Mitikoa. Mitikoena, nik uste. Ja, azken orduetan, hau animatzen zan pio bat, eta bukaten ginean, batzuk, hemen goian dantzatzen. Bai, hemen ze. Animatuko zinateke? Bai, dantzan. Zu ikusita ez dakit, agian... Ginurak elkarrekin, un poco Village People edolako zerbait egiten. Venga, horrela egiten genuen. Baina, zinezio bat zegoen, mundiala. Wow, gente especie. Hola, Laudio! Badakizu zer gustatzen zaiten Mikel Iceta estiloa. Ai, begia da.
Bai, ama, baina zetzatu. Ba, niri Maria Teresa Campos. Eta ora, berak nola egiten du? Baina hau baino gehiago ez da mugituko. Neria balekizuen nolakoa den nirea? A ver. Es que barkatu, o sea, es que hori ikusita ja ni, o sea, es que... Bai, ama, ez eskuratu. Es que, claro, o sea, es que hola jarro, es que hori, jakin behar da, Venga, ba. Edo, izeta. Egin dezakegu. Hori. Bai? Bai. Bi, arrainope. Bai. Eta bi zurito. Eta bi zurito. Bai, ni txakolina, nire egindako txakolina. Beldiokoa. Hori da, bai. Hau da, arrainope pintxoa? Hau. Hola. Bueno, ez que nezit kasulik egin. Nik txakolina ez. Biak nereta. Bale. Presko. Jende gaztea tortzen da hemen. Bai, ikusten du gazteria. Laudioko gazteria. Bueno, niko neakin eko hau, gertu. Andoni ez bakarrik utzi. Zer hartu behar dezu, Zeu bi. Baina zerbait hartu behar dezu? Bai. Hiru bitxu. Hemen goa zara? Bai, Laudiokoa zara, Bai. Oso ondo, Laudio. Txopotean a tope? A tope, ez zu bezala, baina bai. Ez gu bezala. Nola ez gu bezala? Osea, hemen... Orduan, zein da hemengo pintxoriko la, ze hartu behar dugu hemen? Taberna hontan. Dana dira honan? Edo zin da honan? Aizu, nik hau hartuko, eta hau sanoa dira. Bai, oso. Iepa, kaixo. Begira, moskato bat, imperiale badaukazu, Bai, moskato imperiale eta... Eta nik zurito bat. Eta zurito bat. Bai. Bueno, grazie, ala onde izan, Aio. Hori ez da enteratu ere, gure programa batean. Bai. Ez da enteratu. Arki. Hori ere, haragia bakari jaten baduzu, osasuntxoa da ere. Ze guztiz, baina... Bueno, Andoni, zer egingo dugu? Beti bezala edo ordaindu? Kaixo. Zurito bat? Zurito bat eta kalitxikia jartzen dizu? Ez. Nia. Bueno, zurito bat. Eta pintxo hartuko ditugu. Begira. Hau hartu. Bale, zuk hau eta nik beste hori. Pintxo hori niretzat. Igual, kalera joango nahi, zago bukatzera. Baina, ez duzu ordaindu. Ordaindu? Ez. Iepa! Andoni. Prest zaude? Josema, bai, gu gara, pintxo eta pote. Txostena prest daukago, bai. Gu, Laudion oraindik, Eta zu? Laudion baita ere. Bai, txiki xamarra, bai. Bai, badakite Euskal Herrian euri asko egiten duela, baina bihotzari kasu egitea erabaki nuen, eta... Baina non? Josema! Egunon. Bai. Mini bat. Jote, kotxe hau eta ez opeatzen, Hobe datorkio pintxori. Bueno, nola txostena? Egin dezue? Jode, zorionak. Ikerketa txostena, 2 puntu. Laudioko 7. pintxo eta kazolatxoen
ibilbide mikologiko herritarren epaimaiaren balorazio irizpide nagusiak, gure uste apalean, honako hauek dira. 2 puntu. Ondo jan, ondo edan, ondo pasa, zaila bada ere ligatzen saiatu, gutxi gastatu, eta azkenik, eta ona hemen gure hausnarketa nagusia, melokotoi hitza perretxiko hitzagatik aldatu beharko litzatekela. Hau da, melokotoi ederra harrapatu esan beharren, perretxiko ederra harrapatu esatea. Hauxe da, ibilbide mikologikoaren ikerketan ondorioztatu duguna. Pintxo! Jote!